Migrazio politiken kontrako ekitaldia antolatu dute gaur goizean Hendaia eta Irun arteko mugan. Hainbat eragilek migrazio prozesu aske eta seguruak egiteko eskubidea aldarrikatu dute prentsaren aintzinean. Jacques lemapean abiatu duten kanpaina aurkeztu dute hain zuzen. Arratsaldeon ikusentzuleok, migrazio politiken kontrako ekitaldiaz gain, gaurko saioan Agustin Zamorarekin egongo gara senpertarrak bere herriko etxen izenak bildu dituelako liburu eder batean. Ongi etorri iparraldearen orenera. Autoinkulpazio kanpaina bat abiarazi dute Amarnaka erakundeek martxoan Irunen hasi zen korrikaren karietara 36 migranteri muga gurutzatzen lagundu izanagatik 7 ekintzaile epaituko baitituzte urtarrilaren 28an. Asumitu dugu, hoien ondoan ibili garela muga pasatu duelarik korrika, gure elkartasuna erakusteko egun horretan. Ondotik justiziak deitu ditu komisaldegirat 7 pertsona eta leporatuz oraindik ezekin zer da dosieraren jabe ez gira oino, ez dugu eskuratu dosiera, bokatek ez dute eskuratu, baina ekintza horren inguruan dira iduriz akusazioak. Urtarrilaren 26an, Fiko batik Hendaiara manifestazio egingo dute hau guztia salatzeko, ordura bitartean, kanpaina sustengatu duten eragileek autoinkulpazioa bilduko dituzte. Beren elkarte eta ekintzetan banatuko dituzten dokumentu baten bitartez, sarean ere izango da aukera eta QR kode baten bitartez bidali daitezken argazkiak ere bilduko dituzte. Manifestazio eguna baino zerbait lehenago, egun batzu lehenago iragarriko dugu, ordura arte esango dugu zema jaso ditugun, eta gero horiek printzipioz epaiketaren egunean bertara eramango ditugu, nolabait aldarrikatzeko hemen epaitua izan behar dela zehazki migrazio politikak, pertsonen bizitza arriskoa jartzen duten politika horiek, eta ez akusatu nahulkean eseritzen diren 7 ekintzaile edo elkartasuna antolatu duten 7 ekintzaile horiek. Desobedientzia ekintza bat izan zela diote eta horrela adierazi zutela, baita beren helburuak adierazi ere. Lehenago beste hainbat ekintzen bitartez egin duten bezala. Europa gotorlekuaren immigrazio politika errepresioa salatu. Frantziako gobernuak eskuin muturraren laguntzarekin ezarri duen azken immigrazio legea salatu. Mugak behin betiko irekitzea eta bereziki Irun eta Hendaia arteko bezalako zubi guztiak irekitzea askatu. Guztion zirkulazio askea eta bertan gelditzeko eskubideak bermatzeko. Eta urtarrilera bitartean herritar guztiei beren kanpainan parte hartzeko deia egiten diete. Euskalgintzaren deia daja Euskara eta Euskal hiztunen komunitatea larrialdi linguistikoan dagoela, azken urteetako susperraldia moteldu da, Ipar Euskal Herrian lege babesik ez da oraindik, eta Euskara dakitenen proporzioa apaltzen ari da, ezagutza zabaltzea da bidea, Euskalgintzak dio, baliabide publiko gehiago behar dela berehala, Euskararen erakunde publikoaren aurrekontua atik ez da emendatzen azken urte. Egoera blokatua da eta erranen nuke grabena dena da EP osatzen duten instituzio partaideak horretaz konzien direla, badakite Euskarak baliabide gehiago berditura eta besteak beste diru baliabide gehiago, mehan gero, haien artean mintzatzerakoan, beraz bakoitzak bere diru partida emendatzeko EPR-en horri kontuari, ez dute ados diartzea lortzen. Beraz, gure zatorik kezkagarria da, zen badira hilabete batzuk edo urte bat ere orain, sorasaldi hori negoziak eta hori bururatzen ari direra, eta ez da deusan zinatzen. Beraz, diru baliabideen aldetik ere, bai, aipatzen alda, bai, larrialdi linguistikoa badera. Dei berezia beraz Frantziako gobernuari, Akitania Berria eskualdeari eta Pirineo Atlantikoetako departamenduari, Euskara kenkatxarrean hemen, hizkuntza gutitu gehienak ere bai, katalana eta galiziera ere, helen Europako sarearen arabera. Euskal Herrian edo Euskara eta...
Austin Zamora, senpertarra, olerkaria eta euskaltzale sutsua, euskal nortasuna bizitzea eta sustatzeari bizikia txikia, senpereko etxean izenak bildu ditu liburu batean 2424 izen orotarat. Mementoan 178 badute izen bat, eta 22 ez dute izenik. Nalare bada zerbait honik edo beti guretzat, gu eskualtzaleak alekoz, da izen gehienak 186 euskal izena dutela. Jana idu nunbait txikimendu bat badela gure egian eskualarentzat. Austin Zamorak urteak eman ditu etxean izenak zerrendatzeko, bilketa lan hori egitea baitezpadakoa iduritzen zitzaion. Ikusiz oraiko garaian gure etxe bizitzek 50 urte hautan zonbat kanbiamendu kanduten irautzak, salmentak, laborari etxeak, turisten etxe birakatu, urbanizazio, modernizazio da hainiz gauza, eta hori ikusiz nahi izan ditut senpereko etxe guztien izenak bildu loturik beren helbideekin. Kokapen zehatzak ere, xehetasun guziekin eta ustegabeko ondorio bat ere etxean izen guziak baikorrak direla. Bai, egia da, etxean izenak erdi realitatea eta utopia lotzen dutela, nunbait ez dute malurarik nahi, horrek eramaten gaitu aski urrun gure eskola gizartean, egomano denboran aintzinean, aurkitu esku bateri, mobiltzen gaitu hori da zorioneku aurkitu, irulegiko gazteluan aurkitu zen esku hori hitz horrekin zorioneku. Zadanik gara jortan pentsatzen dut eskaldunak zoriontsu biziziela beren etxetan eta segitu dutela orain arte. Bai. Etxeak leku bati lotuak, lotura ertsia dute ere barnean bizi direnekin nortasuna beraz. Maiz jaten dugulak izen bat demagun nire izena Zamora, senpere osoan Zamora badira, ez dakitzon bat garen, eta ez dugu ikusten nun diren, justu, nungoa diren, zen etxetakoa, baina jaten duzurak etxearen izena, segidan ikusten duzu Zamorak, familia zer den, ze historia izan duten, iten duzu hurbiltze bat. Etxeak ekartzen du bertze guztia oatzaren bizi osoa. Orduan Austin Zamora jateko partez, Austin Altziburu ejan behar dugu? Ba, hola ejan behar ginuke gu eskaldunak lehenauko usadioak atxikiz, gure importantea zen etxaren izena, eta eskolan ere nire garaian, laro goiokta dituz, baina denboran eskolan ibiltzen itzela egin induten Zamora jaten, Altziburu. Gero etxean izenetan, badira 130 dutena izenaren barnean, etxearen ezaugarri bat dute izena etxea, renea, nea, ia, egi eta oiguzek borda bereziki ere. Aipatzen dituzten gauzen artean ere, iruzkia, mendia, ura, maiz natura, hemen bezala lagaldean. Hoide importantea da, gure txek bat dutela bezitasun handi bat, lotua lekueri. Errazu Austin hemen dugun etxea, ostikenia deitzen da, bi hitzez, horrek zer nahi du? Batzuk erraten dute, etxe hori bertze Ibereko etxeari zerina dela lotua. Pareta bera dute, bai Giberekoak, bai aintzinekoak, pareta bera, ontsalaz etxe bat egiten dela, ilau pareta egiten dira, honek iruditu bakarrik, eta badu ostiko bat Gibeletik. Hori jaten zen, ematen zelaik muru pata bat etxe bati, ostiko bat ematen zela. Eta unek du, justu, ostikenia, nera bera, etxe hau lehenago izan da, eta bertzea baino, eta eman dio ostikoa bertzeari.
hartako da ostikenia. Senpereko 2424 etxean izenak biltzea lan handia izan da, plazera ere egilearen zat. Aldi horoz, hainiz gauza ikasi ditut, beden afektiboki lotu naute nire egiari gehiago. Pentsatzen baitut, etxea eta luja dela lehenik gure historiaren oinahia. Eta horregatik gomita zabaltzen du gure ondarea hobeki ezagutzeko eta aspaldiko ohitura honekin aintzina segitzeko. Ikusentzuleok berriki Baionan Koruak Festivalaren kari entzundako abes batzen kantu eder hauekin amaituko dugu saioa. Bihar arte!